Dakigunez, etxebizitza da momentu honetan Euskal Herrian daukagun arazo sozial eta ekonomiko larrienetarikoa eta gizartearen kezka nagusiena inkesta guztiek esaten duten bezala. Arazo honi aurre egiteko guk askotan esan dugu bi hankako etxebizitza politika bat behar dela. Batetik esku hartzea behar da, merkatuan esku hartu behar da. Merkatu hau, etxebizitza merkatua dago kontrolez kanpo, prezioa daude maksimo historikotan, eta horrek eskatzen du, alokairuak interbenitu egin behar direla, horrek esan nahi du, etxebizitza hutsak mobilizatu egin behar direla, eta horretarako behar da konpromiso bat. Eta zentzu horretan nik uste dut, esan dezakegula, EH Bilduko udalek konpromiso hori bete dutela. Eta beren esku zegona egin dutela, hain zuzen ere, udalerriak izendatzeko etxebizitza tentsionatu. Bestetik behar da, etxebizitza publikoa promozionatu, eta horretarako behar da, gaitasun finantzario bat gaur egun oraindik orain ez daukaguna, eta horri dagokionez ere, esango nuke EH Bilduko udalak ari direla Eusko Jaurlaritzarekin kolaboratzen, eta lurzorua identifikatu dutela, eta lurzoru hori jarri dutela Eusko Jaurlaritzaren eskura. Nik uste dut gaurkoz ez daukagula egoera honek, eta larritasunak eskatzen duen tamainako etxebizitza politikarik. Eta ez daukagu, neurri handian, EAJ eta PS bi alderdiko bi gobernuak, gobernuko bi alderdiak, ez datozelako bat etxebizitza politikarekin. Eta hori nabarmena izan da azken egunetan bi auzi zehatzetan bat, jabe handien erregistroa egiteko orduan, Eusko Jaurlaritzak ez dauzka datu batzuk, eta datu horiek aldundiek eman behar dituzte. Eta irudi luke, hain zuzen ere, EAJak gobernatutako hazienda foralak ez daudela prest momentu honetan katastroaren datu batzuk Eusko Jaurlaritzari eman, honek jabe handien erregistroa egiteko. Beraz, hor badaukagu egoera bat, etxebizitza politikaren hanka importante baten. Eta da, hain zuzen ere, etxebizitza hori mobilizatu eta jabe handien esku dauden etxebizitzak interbenitzeko orduan. Eta badago ere, eta egonda beste gatazka bat azken garaietan, eta da hain zuzen ere, zona tentsionatuak izendatzeko, behar direla, behar da informazio bat, indizeak definitzeko, eta indizio horiek oraindik definitu gabe daude, bai Bizkaian eta bai Araban. Ondorioz, momentuz, ezin daiteke, ez Araban eta ez Bizkaian, zona tentsionatuak izendatzearekin batera, horrekin datozen politikak implementatu. Beraz, momentu honetan daukaguna da gobernu batzuk, gehiengo osoa, kasu askotan daukaten PNV eta PSren gobernu batzuk, bai Aldundi eta bai Eusko Jaurlaritzan, ez datozenak bat etxebizitza politika garatzeko orduan, eta ondorioz, momentu honetan ez gabiltza garatzen etxebizitza larrialdiak eskatzen dituen politikak.